48.121 lagun futbolzelai batean inoiz Europan hainbeste zala hainbeste jende joan gabea zen emakumeen futbol partida batera 48.121 zale. Ez hemen bakarrik eta argazkitan ikusi dugu, lerroburu nagusietan, atzerrian ere argazki hori ikusi da eta honi buruz hitz egiten ari dira. Washington Postek adibidez ekarri du albiste hori, bere egunkariaren barrura edukietara esango dugu, ezta? Eta kalean jendea pozik eta oso motibatuta, aldarrikapen eguna ere izan zen neurri batean, gure atera ginen atzo, jendearen iritziaren bila eta hauxe jaso genuen. Mutilak samezen jogolazten badute, neskak ere bai, berdintasuna. Ondo, baina litzatekeela bakarrik gaurkoa izan beharko litzatekeela normala, mutiekin erkatu albada eta bateratu albada, biek egin alizatea. Ez dut ikusten oraindik berdintasuna iritsi danik, gaur begia da, aste barruan izan da, ordutegia, eta egin dala pixka eta atletik bertatik indarra etortzeko, animatu da, baina bestela oraindik asko falta da egiteko zoritxarrez. Contentos de que abran San Mamés también para las chicas y que el cambio del nuevo presidente sirva para esto y para muchas cosas más. Uste dugu merezi dutela eta orduan arro sentitzen gara. Creo que ya era hora de que San Mamés también fuera para las mujeres, ¿no? El campo de fútbol, ¿de quién es? Es del Atleti, ¿no? Las chicas no son del Atleti. Y para mí esto es un acontecimiento importante. No para mí, para todos los bilbaínos, me cachis la mar. Normaltasuna hori izan du horre lagunetako batek, eta zergatik ez emakumea San Mamesen jokatzen, Atletikeko neska zergatik ez San Mamesen. Hori atzokoa, argazkia 48.000 lagun, eta orain galdera da, biharamunean zer, Felix, biharamunean zer? Urratsak banan egiten dira, ez? Eta, ez da lehen aldia, Atletiken emakumeak San Mamesen jokatzen dutela, baina seguruenik atzo egon zen erdiaren erdia egongo zen. Beraz, atzokoa urraz garrantzitsu bat da, ezta? Horrek esan nahi du urrengoko partidak jokatuko dutela San Mamés, seguruenik ez, baina seguruenik lehen baino gehiago bai. Eta orduan, ikusiko dugu noraino eta ze abiaduran joango dan berdintasunaren bila, ezta? Eta ez bakarrik Atletiken, nik esango nuke beste talde batzuetan ere berdintasunaren aldeko gutxienez keinuak edo urratz txikiak egin direla, esate batelako Realak bere ereserkian aldatu egin zuen, emakumeak aintzat hartzeko, ezta? Eta, urratz txikiak dira, baina aurrera dihoazen zerak, ez? Eta nik uste du pizkanaka, ugaldu egingo direla. Nera? Bai, horrekin bat nator. Nik uste urrats txiki bat dela, urrats txiki bat egia da, Europan emakumeen partida baten ikuslego gehien bate dituen partida izan dela, beraz urratsa, urrats politia. Egia da justo ikuste zenun kontraparte hori ez da, eta Errealeko neskak ere jokoan zeudela, zubietan jokatzea. Nik uste ez dela kontua hor sartzea ere Atletik Real eta horrelako leian, ez da? Baizik eta benetan, emakumeen kirolari, ez bakarrikan futbolari, zebestela horrera akas batean sartzea eta berriz ere futbolari eman behar protagonismoa ez daude, kirol asko eta asko emakumeak ere daudena eta berdintasuna behar dutena ez gaitezen erori bakarrikan futbolean. Kirol asko daudelako eta emakume asko kiroletan eskerrak. Hala ere futbolen ikusten diren desberdintasuna zaili. Nek ez ikusiko dira beste kirol batzuetan soldatei buruz nagusiki edo ematen zaion arretari buruz, edo egiten dena ahaleginari buruz. Alegin horren inguruan futbola da errege, kirolen artean errege, ezta? Eta aldeak izu horregira, Iñaki. Ni ados nago naroak esandakoarekin, eta uste dut, baita ere onartu beharko dugula, por cierto, Realeko emakumeak ere jogatu daude anoetan, ez? Nahi dute atzo ez, baina izan dituzte aukerak. Ni uste dut, azken urtetan, emakumeen kiroletan oroar segolako urratsak eman direla, ez? Nahi dut, nik adibidez bereziki goratuko nuke arraunean gertatzen ari dena. Pilotan ere, sekulako masterra orain eskur pilota, baina baita ere beste modalitate batzutan, herri kiroletan ere bai. Ez dugu ahaztu behar, adibidez, momentuetan Euskal Herrian dagoen talde handiena Europa mailan eta emakumeen eskubaloian dagoela, bera, eta, edo emakumeetan saskibaloian ere, sekulako arrakasta lortzen ari dira, berriki adibidez Gernikak, ez? Gernikako taldea esan nik uste dut, urrats garrantzitsuak ematen ari dela, atzokoa izugarri izan zen, unkigarria izan zen, baina nik, bai, esan nahiko nuke zerbait, ez? Eta da, ondo dago, beharrezkoa da, ezinbestekoa da, erakundei, edabideei,
taldetako zuzendaritzai exigitzea, berdintasunaren bidean urrats gehiago eman ditzaten. Nik uste dut hori ezinbestekoa dela, baita erakundeko obligazioa daukate, edabidek ere bai, eta hori nik uste dut borroka hori etengabe mantendu behar dela, baina neurri handi batean norbanakoaren esku ere badago berdintasun aldeko borrokaz. Eta niri gustatuko litzaidake, atzokoa berriz diot izugarria da, egunkigarria da, baina momentu honetan besteak beste ezberdintasuna dago, badibidez aletiken edo realean edo beste hainbat taldetan, gizonezkoak ikustera joateko prest daudelako milaka eta milaka pertsona urtero 500, 600, 400 euro ordaintzeko. Atzokoa, berriz ez diot meritorik endu nahi, baina doaneko izan zen, festa handi bat izan zen, eta ala behar zuen, ez dut kritikatzen. Baina nik uste dut gauzak ez dira beti erakundeen edo edabideen da esku utzi behar hori ere bai, eta zinbestekoa da, baina agian guk norbanako, gure kaleko gizon eta emakumeok onartzen dugunean, eta nahi dugunean 5, 10, 20 euro ordaintzea horrelako hau esati guzteko, benetako zera bat izango da. Eta edabidetan gaur egun, eta zuek hori ondoak izue, neurgailua daude ikusteko, jakiteko zenbat pertsonek ikusten dituzten partidak, zenbat pertsonek jartzen duten telebista. Ez beraz, ohikoa bihurtzen denean, emakumeen kiroletan baita ere jende asko jartzen duela telebista benetan gustatzen zaiolako, nik uste dut benetako urratsak emango ditugula. Eta beraz, nik uste dut berriz diot norbanakoaren kaleko gizon eta emakumeen esku ere badagola neurri handi batean urrats berriak ematea. Euskal Telebista egin zuen alegina futbol partida hau emateko, baina beste telebista kate batek aurretiaz esklusibitatea zeukan futbol partida aukeratzeko, eta azkenean Zubietako partida eman zuen Euskal Telebista Errealarena, baina Samamesen egoteko asmoa zuen Etxonek Euskal Telebistak. Zuk, Felix, hitz bat erabili duzu, eta interesgarria iruditzen zait Iñakik esan duenaren arira abiadura da hori, eta horrekin nolabait ere adierazten genezakelako norbere esku dagoela, edo jendartearen esku egongo dela, ze abiaduratan hau normaldu, gure egin, edo berdintasunan pausoak eman ez. Bai, hori egia da, baina praktika berak esango digu, ze abiedura. Nahiak batzuetan nahi dugu, zenbat eta azkarren hobeto, ez da? Zeren normaltasunera eta berdintasunera zenbat eta lehenago iritsi, guztientzako hobe, ez da? Baina, batzuetan da nahia, eta beste batzu baina gero beste kontu bada, eguneko joera, ez da? Eta joera horretan Iñaki berak esan du, atzo doako partidua zen, ez? Ordaindu behar esango, zenbat, 50.000 horietatik zenbat egongo ziren prest partida hori 20 euro ordaintzeko. Bueno, zoritxarrez oraindik seguruenik 40.000 pertsona horiek ez. Baina, urratsak egiten dira eta urratsak lagundu egin behar dira. Momentu hauetan egin diren urratsen artean, irabazi dena ikusgarritasuna da, horraino iritsi gara. Hortik asko urrunago ez gara joan. Ikusgarritasuna bai. Hortik aratago? Bai, nik uste, atzo eta Iñakik orain ere esan du, ez da egia da, eta Felixek, bidean dala urrats bat, ikusgarritasuna bai, 58.000 pertsona elkartzea ikeragarria da, irudia ikeragarria da, eta bereientzat bertan, ez da, atzo jokalari hoientzat historikoa da, eta beti gordeko dute hor, ez da, eta ez berei bakarrikan, baizik eta neskato gazteak ikusten dutenak hoi ere, esatea, ez da, isla bat ikustea etorkizunean, ez da, nik uste egia dela, oso politia dela, urrats oso ona dela, gurea dela besteak beste erantzunkizuna hemendik aurrera zer esana eta herritarrena, eta ere baita instituziona eta bar, ze hor baliabideak sartzen dira, ekonomikoki desberdintasunak, nola babesten diren gizonezkoen kirolak eta nola babesten diren emakumezkoen kirolak, diru laguntzak, leheno soldatak, hor daude faktore askoz sakonagoak eta askoz zailagoak eraldatzeko. Uste duzu, 16 umeri ziurrenik mutilei, galdetu ezkero zer izan nahi duten onditan, 16 futbolari esango dizute, 15, 14 ez dakit. Zenbatek esango luke nesken artean, neskatuen artean futbolari izan nahi dutela?
Iñaki? Bueno... Nere alabak lehen gogunean, barkatu. Nik uste dut eta gehiago, ez? Dakizue, izan dituenik ere 4 urte sardurak Gipuzkoan kiroletan, eta gure nabaritzen zen eskolarteko kiroletan eta gazteen kiroletan dramarik handiena zela, adin batera iritsita emakumeek utzi egiten zutela. Eta umeetan eta neko parekatua zegoen parte hartzaile kopurua, mutilak eta neska, gizonezkoak eta emakumezkoa, baina haustura bat egoten zen, eta ja adin baterik aurrera emakumeen kirol hartzea izugarri jeste zen, ez? Da nik uste dut hor benetako urratsak ematen ari direla. Nik aipatu nahi nukena da beste, zure baimenarekin, aipatu nahi nukena da beste gauzatxo bat, ez? Eta da, edabidetan egon den evoluzioa, ni horatzen dut, edabidetan, nik adibidez Gipuzkoako errealitatea zautzen du, baina iruditzen zait, hegoaldeko beste 3 lurraldeetan ere berdintxo izango dela, garai batean, iaia egunkariei eskatu egiten zitzaien, erregutu egiten zitzaien kiroletan toki bat zezaioten emakumezko kirolari, ez? Eta, horrelako kupo gisa edo errealitate hori islatzeko onartzen zen, ez? Baina gaur eguna, benetan emakumeen kirolak toki bat eskatzen duena edabideetan, irakurlek eta ala eskatzen dutelako. Eta gaur egun nik uste dut benetako urratsak eman direla, eta gaur egun adibidez beraberan Eskubaloialen esan dut, jokalari den bat lesionatzen bada, hori notizia da. Baina ez da notizia kupo bat mantentzeko jarri behar delako, baizik eta interesa duelako, eta jendeak zaretan komentatu egiten du, lesionatu egin da, ze pena 2 hilabete dako da, 3 hilabete dako da, emakumezko kiroletan ere bai, adibidez Real Atletik pike hori lehen aipatu duzu fitxajeak, eta gizonezkoetan historikoki egon dena, hau lapurtu digute, hau eraman nahi digute, eta hori emakumezkoetan hasira, egon da, eta badago, edo nahikari renovatuko du ez du. Nik uste dut, benetan interes iturri bihurtu dela emakumezko kirola, eta ja, jende asko ez dagoela hitz egiten emakumezko kirolei buruz soilik emakumezkoa delako, eta txalotzen urratsak eman direla, baizik eta ja berez, gero eta interes gehiago sortzen duelako kirol gisa, ez? Eta nik uste dut hori dela posgarria benetan. Agendan sartu da azken bat, ez da denon agendan dago, eta komunikabidek ere, denon agenda horri begiratzen diote, guk geuk ere, sortzen baldin badugu ere, agenda hori jakina. 10:25 gutxi dira, dagoeneko gure gonbidatua hemen da, platoan Izaskun Landaida emakunderen zuzendaria da, eta jakina kontu honen inguruan zer esan ugari izango du Landaida Andreak. Egunon, Landaida Andrea, ongi etorri Euskal Telebistara. Egunon. Gaurko egunkaritako azala, 48.121 hori zenbakia lagunatzo Samamesen, irudia izugarria da, zuk ze irakurketa egiten duzu hortik? Bueno, han egoteko aukera izan eban eta egia esan zoragarria izan zen, ezta? Armailak beteta ikustea, baina bereziki jokalarientzako horrek zer suposatzen dauena ikustea, ez? Eta uste dut izugarrizko garrantzia duela horrelako keinu bat, batez ere emakume gaztei begira. Orain, oinarrizko futbolean dabiltzaten emakume hoiei begira, ez? Eta orain arte, gizonentzat bakarrik izan diren espazio horiek okupatzeak suposatzen dauen horrek, ezta? Uste dut, keinu bat izan zela, oso garrantzitsua, emakumeen futbola edo duen garrantzia aitortzeko, baina, hemen aipatu den bezala, horrelako pausak behar dira disiplina guztietan. Keinu esan duzu. Ara joan zinetenok, antzinetenok atzo, bazenekin hori keinu bat zela. Bihar eguna oso desberdina izango dela, gaurko eguna desberdina izango dela. Bueno, nik uste dut, aipatu den bezala, neurriak hartzen doazela, futbol talde eta kirol desberdinetan, emakumeen papera ikustarazteko, emakumeak, kirola ere bere arlo bat dala sentitzeko, eta hor ere bere papera egin dezakeela, gainera kirola bera emakumen alduntzerako tresna ezin hobea da, baina egiturazko neurriak dira
behar direzenak, eta zoritzarrez hoien emaitzak epe ertain eta luzera lortzen dira, ez? Horrezegatik uste dut konpaginatu, uztartu behar direla alde batetik neurri eraginkor batzuk, eta bestetik akzio positiboak edo neurri positiboak, eta nik atzoko erabakia partidua San Mamesen jokatzearena neurri positibo bat bezala ikusten dutez, eta batez ere emakumei uste dut aldarri izan zala keinu bat emakumeen futbolari aldarrikapen bat egiteko, ez? Eta hemendik aurrera zer eskatuko digu klubei, adibidez, egin dezakete klubek? Argi dagoena da, eta datuek esaten dutena da, neska gazteak 12-13 urtekin kirola egiteari uzten diotela, ez? Orduan hor, danok uste dut dugula ardura bat, etxetik hasita, ere, ohiturak barneratu behar dira, kirola egitea, ohitura osasuntsu bat bezala, eta esan dodan bezala emakumeen alduntzarekin ere lotura duena, baina klubetan uste dut hausnarketa sakon bat egin behar dela emakumei ere tokia usteko, eta baldintza egoera honenetan egon alizateko tresnak jarri, ez? Askotan pentsatzen dugu zer gertatzen jaki emakumei ez dakit hainbat espaziotara zurbiltzeko, eta agian egin behar dugun hausnarketa beste bata, zer egin dezakegu guk espazio horietatik, bai kirolatik, zientziatik, berdin jata, emakumeak erakartzeko zer aldatu behar dugu, ez? Askotan, hor indarrean dauden egiturak nahiko androzentrikoak dira, eta hori da aldatu behar duguna, eta ikusten ari gara, zelan klub batzutan badauden berdintasunaren aldeko benetako pausuak ematen, jokalarien baldintza ekonomikoak hobetzen. Zein ote dira benetako pausuak, izan ere, eta gure bi talderik handinak jartze aldera adibide moduan, eta ez du esan bakarra direnik, eta talde guztietan gertatzen da, ez da, handi zein txikietan, ez? 100 milioi eurotik gorako horrekontuak dituzte, eta aldiz emakumebek nekez dira profesional talde horietan, ez? Eskatu behar digu, realari, atletiki, egoera hau irautzeko, ez dute konpromiso bat hartu beraien egoerak hobetzeko, urtean hainbeste aldiz, Mamesen anoetan jokatzeko, ze azkenean, eta maian esaten nuen, badiru ikusgarritasunera iritsi garela, esparru horretan ondo gabiltza eta erosa gaude danok, eta tartamin gertatzen denez, ikusgarri egiten dugu, baina gero normaltasun badera ez gara pasa, ez, eta hor erronkoia oraindik. Oraindik bidea dago, egiteko dagoela argi dago, ez da, eta horrezegatik esaten eban, hori klub barruen zuzendaritza taldeetan hausnartu beharreko zerbait dela, ez? Egia da, eta emakume jokalari galdetzen badiezun, azkenengo urtetan izugarrizko pausoak eman direla, ez? Baina oraindik asko dago egiteko, ez? Hor argi dagoena, eta lehen esan da, adibidez soldataren aldetik izugarrizko arrakala dagoela, eta, apurke, nik uste dut futbol taldeek honetan, erantzukizun bat dutela, eta pausak eman behar dituztela. Ematen ari dira, behintzat hori esaten dute jokalariek, baina uste dut oraindik gehiago egiteko aukera dagoela, beraz, ondo etorriak, ez, berdintasunaren aldeko eta kirol munduan ematen diren edo hartzen diren pausu guztiak, baina kontuan izan da egiturazko arazo bat dela eta eraldaketa bat behar dugula, ez? Itzein dezagun orain, Jaurlaritza dituen zenbait berdintasun politikaren ingurua, soldata arrakalaren aipatu duzu eta horri helduko diogu, baina atzo eren egun ezagutu genuen, hemendik aurrera, behintzat, telebiltzarren ala onartzen baldin bada, pareko gurasotasun baimena izango dutela, bi gurasoek, izan aita edo ama, edozein dela familia eredua, denentzako berdina izango dela, persona bakoitza, guraso bakoitzak 16 asteko gurasotasun baimena izango duela, eta horrek esan nahi du, bikotean 30 bat aste behintzat, batekin ala bestearekin, aurrorrek, aurjaio berriak, egon halko duela. Baina horrek zer aldatuko du? Oso ondo dago, kontziliazioari begira aukera hori izatea, eta etxean egotea gurasoak, baina
kultura aldatuko du, zaintza kultura bat aldatuko du, gaur egun emakumen bizkar dago, aurren zaintza helduena nagusina ere bai, jakina baina bereziki aurren zaintza ere bai. Kultura hori aldatzea iritsiko da, olako neurri bat? Bueno, hori da helburua, ez da. Orain indarrean dauden neurriak ez dute lortu kultura hori aldatzea. Zaintza neurri handi baten, emakumeen esku dago, eta egia da aldaketak egon direla, baina estatistikak, datuak adierazten dute, oraindik neurri handi baten eurek direla horretaz arduratzen direnak, ez? Eta ez dana posible da, konziliazio neurri horiek, emakumeak lan merkatutik baztertzea. Horrezegatik horrelako neurri bat, non gurasotasun edo baimenak, bardinak eta transferitu zeinak izateak, suposatuko du, zaintza hori erantzunkizunez egin beharko dala, ez, gurasoen artean, eta espero duguna da, neurri hau, zentzu horretan, eraldaketarako tresna bat izatea, ez? Beste herrialde batzutan horrela gertatu da, eta espero dugu legea onartzen bada, hemen ere horretarako balio izatea, ez da? Hemen ez da behiratzen aita ama, gizon emakume ez da behiratzen familia eredua, baina ama bakarrek edo aita bakarrek horiek 16 astekoa izaten jarraituko dute, ez da horraldaketarik egongo. Bai, uste dut horrela proposatuta dagoela. Jaurlaritza zentzu honetan aitzindari da, 16 asteko gurasotasun baimena ez hartzen, baina Jaurlaritzarentzat funtzio publikoan langile publikoak batzuk dira, ez dira gehiengo, 1000 inguru agian asko dira, baina ez guztiak gizarte segurantzak noiz helduko dio honi? Ez dakigu, esan dozun bezala Jaurlaritzak eskumena arlo publikoan du eta lege horren bitartez proposamen hau egin du, baina arlo pribatura begira, gizarte asegurantzak edo Madrilen erabaki hartu behar da horrelako gurasotasun baimenak parekoak, bardinak eta transferitu ezinak izateko, eta espero dugu lehen bailen izatea. Bertako enpresen aldetik, nahiz eta ez kostu bat izan enpresarentzak gizarte segurantzak hartze baldin badu kostu hori bere gain, nolako jarrera ikusten duzue? Azkenean langile bat 4 hilabetez faltako da bere lanpostutik, eta horrek bere arazoak ere sorditzake enpresa baten egituran, ez? Bueno, denetarik dago, ez? Baina maiganean ere jarri behar dugu, badaudela enpresak gaiaren inguruan lanketa bat egiten, beste motatako adibidez estrategiak planteatuz, fleksibilitatea, ordudegien inguruan, badaude enpresa munduan, enpresa antolatzeko beste eredu bat planteatzeko bidean, konziliazioa erantzunkizunez egin alizateko gurasoen artean, ez? Eta nik uste dut, bide horiek ere landu behar direla, ez? Albidetzeko konziliazioa benetan erantzunkizunez izateko edo emateko. Soldata arrakala, aipatu duzuzuk ere futbolaren adibidea hartuta, eta Jaurlaritzaren politiketako batek horri behiratzen dio, emakume eta gizon arteko soldata arrakalari, 283 milioi euroko plan badago, 2 urtean exekutatzeko, eta 2 diskriminazio mota golitezke, bat zuzena, lan berdinagatik gutxego kobratzen dutelako emakumeak, eta bestela zeharkakoa aldi baterako kontratuak, 10-tik 8 emakumeentzat izaten direlako, askotan, lehen esaten genuen bezala, zaintzarako eta malgutasuna behar dutelako, eta azkenean gutxego kobratzen bukatzen dutelako. Jaurlaritzak hori nola aldatu lezake, 283 milioi euro horiek erabilita, hori nola aldatzera iritsi liteke Jaurlaritza? Argi dugu egiturazko arazo bat dela, oso konplexua, multidimensionala, eta zentzu horretan, era desberdinetako neurriak hartu beharko direla, ez? Argi dago baita ere, hain zaila den arazo bati erantzun egoki bat emateko, eragile guztien ekarpena behar izango dela, eta esan dudan bezala, neurriak hartu beharko direla alde desberdinetatik. Zentzu honetan guk egin duguna da, kontuan izan da zein den arazoa eta heldu behar diakola, naiz eta oso konplexua izan, estrategia bat prestatu, 2030 urtera arte luzatuko dana, eta 2019 eta 2020-erako 60
neurri planteatu dira arlo desberdinetan. Sensibilitate arloan, hezkuntza arloan, gero enpresa eta sindikatuekin ere lan egiteko proposamen bat dago, eta batez ere orduko soldata horretan dagoen arrakala murrizteko, eta baita ere urtean zehar jasotako ordainsarien inguruan ere dagoen arrakala murrizteko. Eta hor neurri desberdinak planteatzen dira, edo enpresentzako diru laguntzak berdintasun planak egiteko, edo kontratazioetan berdintasun klausulak txartatzearena, edo hainbat kanpaina, segaiaren inguruan ere pedagogia egin behar dela uste dugu, ez? Zuk aipatu duzu, batzuk uste dute soldata arrakala dala bakarrik emakume batek lan berdinagatik gizonak kobratzen dauen baino gutxiago kobratzea, eta hortik haratago doan zerbait da soldata arrakala, ez? Aipatu dan bezala, zaintza lanetaz arduratu dira gehien bat emakumeak, eta horrek ere eragina du euren bizitza laboralean, euren ordainsarietan, gainera emakumeak egiten dituzten lanak gutxiago baloratzen dira. Guzti horrek eragina du arazo honetan, eta esan dakoa, badakigu oso konplexua dela, baina heldu behar genion gaia zen, eta neurriak planteatu dira, hasi berri dago, eta uste dut apurke eta denon artean nahi dugun helburu hori lortzeko gai izango garela. Zanduzu kontziliazio planak lehen hori itzulita enpresa pribatuan eta baduela enpresa asko dagoeneko planak baituztenak, eta hori begionez ikusten dutenak, edo txertatzen dutenak euren egunerokoan, aldi soldata arrakalarena errezelo handiagoaz ikusten da enpresa pribatuan? Nik uste dut oso garrantzitsua izan dela, adibidez dialogo sozial edo mai horretan bai sindikatu eta enpresa elkarteekin gaiari buruz berba egin alizatea, eta ulertu dute gaiaren inguruan, edo behintzat ordezkariak izan direnak, lanketa bat, hausnarketa bat, eta neurriak hartu behar direla, ez? Eta guk espero dugu alde desberdinetatik besa eukitea planteatzen direzen neurriak aurrera eraman alizateko, ez da? Orain dela bi egun, eta aitortuko dizu ez dakit den, kuriosoa edo garrantzitsua berdintasunaren alde, eta nahi nuke zure iritzia jakinez. Lapureza ikastetxean Bilbon, baztertu egin da emakumeek, neskek, ikasleek gonak janztea, eta orain guztiek prakak jantziko dituzte. Mutil zein neska, hemendik aurrera, denbora epe batean aldaketa egingo da, baina prakak jantziko dituzte, eta gona hori desagertu egingo da. Gona hori desagertza berdintasunean estereotipoak hauste aldera edo hori aurrera pauso bat da, ala norbera gobedaz askatasuna erabakitzea gona jantzi nahi duen, ara praka jantzi nahi duen. Egia esan, zuk esan duzun bezala, ez dakit oinarrian zemotatako arrazoiak dauden horrelako erabaki bat hartzeko orduan, ez? Argi da, adibidez uniforme bat jartzen danean, helburua dela ikasleen artean diferentziak ez nabaritzea edo ez egotea. Eta agian, neurri honek ere bultzatzen dauena edo bilatzen dauena da, generoen arloan dauzen diferentzia horiek ere baztertzea, ez? Eta, uniforme unisex bat planteatuz. Agian hori izan da planteatu dutena, edo bilatzen dutena, ez dakigu, ez? Hori, uste dut ikastetxe bakoitzak erabaki beharko dauela, ikastetxea hori osatzen duten komunitateak erabaki beharko dauela, edo zein kasutan gu bai gaudela alde, janskeren inguruan, ez sexista diren planteamentuak egiten direzenean, ez? Beraz, ez ezagutzatik egiten dudan hausnarketa hau da, ez? Agian lagundu dezakela genero estereotipoetatik aldentzeko. Pixkat martxora begira jarrita, eta gure solaskiditza eman aurretik, martxoak 8 arte joka daukagu, pasaren urtean
urte berezia izan zen, edo egun berezia izan zen martxoaren 8 hori, jende asko atera zen kalera emakumeek benetan protagonismo handia izan zuten eta ikusgarritasuna handia izan zuten egun horretan. Aurtengorako greba dago deituta, mugimendu feminista, kolektibo feministaik greba deitu dute egun horretarako. Jaurlaritzak zer egingo du? Bueno, ez dakigu zehar oraindik aztertzen ari dira, gu behintzat emakundetik bai geldituko garela, pasadan urtean egin genuen bezala, ez dugu agenda publikorik eukiko, eta mobilizazioetan parte hartuko dugu, ez? Egia da, pasadan urtekoa itzelesko manifestazioa izan zala, aurten ez da gutxiago espero, gainera kontuan izan da gertatzen ari den guztia eta berdintasunaren kontrako jarrerak ere horra gerian geratu direla, eta geratzen ari direla, eta nik uste dut aurten ere oso mobilizazio potentea izango dela. Lengurren kritika jaso zen dituzten jarreragatik, agenda publikoari uko egintzen dioten, baina lan uste etzen luztea izan. Aurten areagotu egingo duzu lan ustea, hori ere ez duzu erabaki? Bueno, nik pasadan urtean argi utzi nahi nebana zen lan greba modun, dala langilek duten eskubidea, eta estatutuan horrela aitortua. Orduan, erakunde publikoetako ordezkariek, horrelako lan greba bat egiteko eskubidea ez dugu, baina mugimendu feministak planteatzen dauena da proposamen askoz ere zabalagoa eta kontuan izan da emakumeen artean izugarrizko aniztasuna dagoela, aukera desberdinak planteatzen ditu, segun eta zure egoera zein den, mobilizazioetan parte hartu ahal izateko, ez? Orduan, gauza bat da, lan greba, eta zelan ulertzen den lan greba, eta zelan langileek duten eskubide bat dala horrela jasota estatutuan, eta beste bat da mugimendu feministak planteatzen dauen paroia edo mobilizazioa, eta hor ez da bakarrik fokoa jartzen lan munduan, baizik eta irakurri dugun bezala eta pasadan urtean egin zen bezala, zaintza da erdigunean jarri gure dana eta guztiz lotuta aurretik esan dugun horretara, ez? Zelan emakumeak dira zaintza lanetaz arduratzen direnak neurri handi baten eta zelan horri erantzun egoki bat eman behar diogun. Beraz, uste dut pertsona bakoitzak, emakume bakoitzak eta segun eta zein den bere goera aukeratu dezakela mugimendu feministak planteatzen dauen mobilizazio honetan zelan parte hartu eta hori da nire ustez virtualidade bat, ez? Baina zure horreinik ez duzu erabaki? Zer egingo duzu zuk zer horreik? Nik esan dut geldituko nazela. Bale. Esan dut geldituko nazela, ez dudala agenda publikorek izango eta mobilizazioetan parte hartuko dudala. Baina jaurlaritzaz galdetu didazu bezala, horregatik puntualizatu nahi neban. Gure solaskide ere hitza emango digu Flexiri arte zeule lengua. Keixo, egunon. Egunon. Orain, egun hauetan, erain egun programaren baitan, prozesu bat dago, aportazioak egiteko, eta gero plan hori eskoletara eramateko datorren gortzuan, ez da. Ez dakit emakunde parte hartu duen ala ez prozesu honetan, baina, joan zen duela aste batzuk Jonan Fernandezek aurkeztu zuen zeintzuk izan diren egindako ekarpenak eta kritikak eta bar, eta niko emakunderenak ez ditut ikusi. Ez dakit dauden ala ez, baina ala ere hamarkada hauetan giza eskubideen urraketak emakumearekin ere lotuta egon da, ezta. Orduan, galdetzen dizut, ea aportaziorik egiteko asmorik duzuen eta aukera izen duzuen orain arte egiteko. Konkretuki programa horretan ez dugu aportaziorik egiteko aukerarik izan. Eta nahi zenduke izatea?
beti egokia izaten da genero ikuspuntutik aztertzea programa hau edo beste batzuk, baina nik uste dut hor egon diren adituak suposatzen dut ikuspuntu hori ere kontuan hartu izan dutela. Edo zen kasutan, esan dakoa guk ez dugu prozesu horretan eta lanketa horretan parte hartu. Nora? Kaixo izaskun. Kaixo. Alde batetik hori, ez da pixkat martxoak 8 arira ari zinatela hitz egiten, ez da asko esaten ari da urten ere berriro paroia eta, nik uste paroia baino, mugimendu feministatik argi eta garbi esaten ari dena dela greba eguna. Ondorioz, hori bultzatu behar dela eta argi utzi behar dela, ez da, ze greba hitza ere asko lotzen dugu beste greba eredu batea, eta emakumeak gaur, martxoak 8 ere hori da eskatzen duguna, ez da? Greba bat izatea eta geldiaraztea herri bat. Hori alde batetik. Eta beste alde batetik gaurko beste albiste bat dena ere Reusen gertatutakoa, 18 urteko mutil batek, 17 urteko neska bat erail duela, ez da? Eta gero bere buruaz beste egin duela 9. Erailketa hilabete batean, eskaix, beldurgarria da datua. Eta are beldurgarriagoa, 18 eta 17 urtetaz hitz egiten ari garenen, oso gaizki ari egiten hitz egiten ari zinean eren egun, eta baina hezkuntza orokorrean zer ari gera egiten hau gertatzeko. 18 urteko ume batek pentsatzea egin dezakela eta egiten duela. Bai, argi dago kasu horretan eta gazteekin gertatzen ari dana hausnartzen dugunean, euren sozializazioan zerikusia daukien arlo guztiak izugarrizko nik uste dut pisua edo dugula, ez? Alde batetik familiak, beste batetik edabideek, beste batetik ikastetxetan edo eskoletan egiten dan lana, honek adierazten dauena da, lanean jarraitu behar dugula eta lan hau era sistematikoan egin behar dugula, ez? Guk, orain duela gutxi, 15 urte bete dira, eskidetza programa martxan jarri genuenetik, beldurbarik programarekin ere hor gabiltza, gazteekin, emakumeen kontrako indarkeria prebenitzeko. Argi dagoena da, oraindik izugarrizko lana dugula egiteko gazteekin, ulertu dezaten, harremanak berdintasunean, askatasunean, autonomian, oinarrituta egon behar direla, ez? Eta zentzu horretan, esan dakoa, oraindik bide luzea dugu, alde batetik neskekin, alduntze prozesu horietan laguntzeko, eta bestetik mutikon gazteekin maskulinitate edo indarrean dauden maskulinitate eredu horiek baztertzeko eta beste proposamen berri batzuk martxan jartzeko, ez? Baina honek adierazten dauena da, lanean jarraitu behar dugula eta ezin dugula eserreman lortutzat bezala, ez? Gazteak beti egongo dira hor eta eurekin lan hau egin behar da. Alde batetik, barneratzeko berdintasun inguruko gaiak, proposamenak, eta bestetik ikusi dalako egin ditugun ebaluazioen emaitzak baztertuta, zelan adibidez nesken arloan autonomia gora egiten dauen, gizonen edo mutikoen kasuan indarkeria jaisten dela, empatia igo egiten dauela, orduan ikusi da programa hauek benetan lagungarriak direla, egin behar dana da, era sistematikoan landu guzti hau gure gazteekin, ez? Jaki. Bai, egunon. Egunon. Bueno, gertu ditugu udal hauteskundeak, beste hauteskunde batzuk ere bai, baina batez ere udal hauteskundeak. Eta, begiztan da, lege bati esker, berdintasuna neurri batean mintzat bermatu dagoela zerrendak eta osatzeko orduan, ez? Edozein modutan nik horren inguruko galderatxo batzuk egingo nizkizuke, ea aldaketarik somatu duzuen azken urteetan eta baita ere beste kontutxo bat. Ez alde batetik, zuek jarraipenak eta egite dituzue, ea somatu duzuen azken urteetan evoluzio bat hain zuzen ere, garai batean, zerrenda batean, berdintasunan legeen arabera, beharrezkoa baldin zen, 5 emakume joatea, 5 joaten ziren, ez gehiago, zan nahi dut, kupua betetzen zen eta askotan kostata, eta jakin nahi nuke, ea somatu duzuen, legeak eskatzen duenaren gainetik ere askotan badagoen emakumeen presentzia hori inabaritu den. Gero kualitatibokin nolabait esatearren baita ere goratzen dut, garai batean, agian herri batean
beste herri bateko emakume bat edo zegoela, bertako inorretzutelako konbentzitu, edo, baizu, berdintasunaren legea bete behar dugu, baina ez dugu inor aurkitu herrian zinegotzi izan nahi duela, eta hori ere, zuen jarraipenetan aldatu den ikusi duzuen, iruditzen zai baietz, baina hori, eta gero, legeak daukan, okerrez banago, utxunetako bat, da zuzen ere, trampak egin daitezkela hauteskundeak osatuta gero, hain zuzen ere, gauza da zerrenda egitea, zinegotzi kargu hastea, baina gero dimisioak etortzen dira, eta historikoki bentzat nabaritu da, ikusi zen, zinegotzi karguak hartzen zituzten hainbat emakumeek, gero utzi egiten zutela, azken finean, kupoa edo legea betetzearen sartzen zilako udaletan, baina gero ja inorren enteratzen etzenean utzi egiten zuelako. Jakin nahi nuke emakunderen jarraipenen arabera, ea evoluziorik ikusi duzuen hoberako legea onartu zenetik. Bai, zuk esan duzu, legea onartu zenetik hor aldaketa bat eman da, ez dakit, legebiltzarrean bertan ikus dezakegu zelan emakumeak dira gehienak. Gero, zuk esan duzu, udaletxetara begiratzen badugu, zinegotzi kopuruan ere ikus dezakegu edo ikusi dugu zelan igoera bat egon da, baina ja emakume alkateei edo emakume alkaten kopurua kontuan hartzen badugu, ikusten dugu, naiz eta azkenengo urteetan igoera egon, oraindik 25% daude. Beraz, oraindik lan asko dago egiteko, ez? Ohitura batzuk egon dira alderdi guztietan esango nukenik, eta hori aldatzeak ere bere denbora behar du, ez? Baina egia da politikan dauden emakumeak bere tokia ere eskatzen ari direla, eta zentzu horretan gero eta emakume gehiago daudela kargu horietan, naiz eta oraindik beharrezkoak izan Baske Eskola bezalako proiektuak non bilatzen dana da emakumeak politikan eta batez ere udal maila horretan mantentzea, ez ikusten dana da, askotan hasten direla, baina gero askar uzten dutela mundu hori, ez? Eta oraindik egiteko dago, baina egia da azkenengo urteetan pizkat hobetu direla datuak. Zerrenda parekideak dira, baina orain errepaso azkar batean, zerrenda buruetan ez da alako parekidetasunik antzematen, ez da irratioa zein dan, baina 7 izango da, 8, 2 edo ez, eta hori ere litzateke arautu behar, edo hori arautzea ezinezko da bat delako zerrenda burua, eta horrek ez da erremedio hori, ze garrantzia izan dezake, agian hainbat aldagairen artean hori ere izan liteke boto amateko arrazoi bat, emakume bat izatea hautagaia? Bai, gertatzen dana da, alderdi askotan erabaki hori hartzen dauena dela edo direla afiliatuak dauden pertsona horiek, ez? Eta orduan, zerrenda batzuk proposatzen direla edo buru batzuk proposatzen direla eta gero afiliatuek direla aukeraketa hori egiten dutenak, ez? Horrezegatik nik uste dut lehen hemen aipatu dan bezala, danok egin behar dugun hausnarketa bat dala, danok egin dezakegula zerbait, berdintasuna bultzatzeko, eta alderdietan ere horrelako aukeraketak egiten direnean, afiliatuen esku ere egon leike pertsona bat aukeratu edo bestea, ez? Emakume bat aukeratu edo gizon bat aukeratu. Bentsiotzeko du gaurko elkarrezketa izaskun landaia 17 minutu dira, eskerrik asko, emakumeren zuzendariak, gaur Egun Euskadira etortzagatik eta nahi duzun arte.